Abadanoi urte berrion guztioi, eta hemen deprodizketan, Ikerrera hemen dugu, Gabonen Iker. Kaixo, Gabon guztioi, urte berri on. Eta, bueno, zerbitzariari ireki iramateko data ere iritsi da, ez? Bai, bada garaia, ja urte berriarekin, ideia berriak eta ja proiektu berriak ateratzen. Bai, eta ez dakit bat ematek galdetzen du zeatik daun. Jendeak kristalaren atzean. Kristalaren atzean. Ez dakit non dauden. Ah, bale. Nika servitoren ikusten da jende ja sartzen. Bale. Jendea ari da tokiz muitzen. Mesedez, sortzen zareten tokian horrelako Mantendu. pertsonaian estatua daudena mantendu, mesedez. Bai, segundu bat. Eta, bueno, norbait ez zute lortzen sartzea, enberde zutena da. Lehenengo aldiz sartzen zaretenean, eskatuko izute barra register egitea. Eta inberde zute txata ireki, kontrabarra, register, eta bi aldiz pasaitz bat sartuko behar duzute, gero zeuek zerbitzarira sartzekoan, Barra login jatzarakoan, kontraseinarekin, jarri diozun kontraseinarekin. hori data. Eta, Txatatearekin irekitzen da. bai, eta egin behar zutena, pasaitz bat sartu, gero nahi duzuten erako sartu, eta lasai, pasaitz hori zeuguna bakarrik izango da, guk ez dugu jakingo zein den. Eta beno gaurko... Ostia, dragoi espanatu dut. La hostia. Ja, zi dira, zea. Ez baino peta da, Teleporte egin mesedez, ezear arretzen zaren tokian mantendu jendea da gor teleporte egiten eta lan. Mesedez hor mantendu. Nago ja piktinka betinka. Jason ja petak ibiltzeko goak indabil. Eta bueno, gaurko ideia zan pixkat, inaugurazio batein, lehenko hemen. Eta gero jolas batzutan da ibiltzeak, Bai, pixkat, ja animatzen jendea hor guztion artean ja disfrutatzeko pixkat gure servidore berri hau. Eta bakizute, lagunen bat baldin euskatzute biltzen direna, esan zein behar den, oraindik garaiz daude, adi zeitzen dugu gauean zehar segituko dugu, zea. Apuntatzeko tokira eta sartzen den jende berriarekin batera. Engo deguna da, akaso etzineten nahi ikusten mundua, pantalla karga etzineten ikusten, baina, bueno, orain bai, seguro izetela. Eta... Ni bada espada potako dut berriz ere Twitterretik enlazea ikuste zaten. Bai, eta... Zuzena. Hor, listo. Vale, horrela goto. Horri ikusiko dute. Eta hemen dago inaugurazioengo dugu. Eta bakizute, esaten nahi nintzen norbait ezagune baldimako zute. Hemen beste bat gertuetzen da, atxalanda sartu da. Eta... Eskin polita. Esan zuen lagunei, oraindik garaiz daude, gu adi ongo ora sartzen den jende berriari agregatzeko zerbitzarira, eta sartu da die. Bai, minolako beldur gabe, animatu, erota gehiago. Bai. Eta badakizute, zerbitzaria debaldekoa da, 1.8 behar duzute. Bai, orai duela gutxi aldatu dugu gainera 1.8ra. Bai. Hala oso gitxi. Eta ez dakit atxalandak asmatu duen egiten. Hor sartu da berriz, uste dut, ez mandak joan edo egin. Jendea urduri dagoela ematen du. Bai. Galaipa ez dakit entzuten aizean, zuzenekoa, baina posible da bigarren aldiz zeiten direnean, sartzen direnean, erregistratuta gero, beste spawnean ertetzea. Beraz, hori zen daiteke, ez dakit entzuten ari zaren. Beste idatziko diot... Minutxiko diot jarraitu. Hemen ja, jendea urduri dagoela ematen dago.
baditugu, bueno, elitxo batzuk ja prest, baditugu joko asko prest ere, bueno, Bai, nahiko otxo, gehiago pentsatzen ari dira, nik sartu behar naiz ja beste ditut pentsatuta beste errestundeko pare bat joko, eta ari gara pixkanaka plugina jartzen, ba, hainbat jolaseko jartzeko, eta baten bat okorritzen bazaizue, komentatu, esan, bai? edo ideiak, bota. Foroan Besterik badakizute, gabe, gamerauntza.euseko foroan Minecrafteko atal badago, zerbitzariaren zat berezik egina. Eta orain bat gauzango dira, zue jolastak zaiteko. egin digu spawn hemen guztioi toki Bai? berriera. Eta animatu lagunei be, animatu ona etortzera ikustera eta denbora pasatzera, disfrutatzera. Eta ze ordu da, ah, Eta amar, eta 10. Eta laurden arte egongo gara. bai, bueno, bagaude batzuk ez pentsa, Egoni Nobi, izan polita. Egoni Nobi, 2, 4, 5, 6, 7, 8 bagaude hemendik. Bueno, zenbaki polita esnatzeko. Bai, eta laurdenean egingo dugu inaugurazioa. Txampaina ekasli duzu apurtzeko lurraren kontra edo? Ez, txampaina nahiko edan genuen atzo iluntzean. Así que... Ez gogoratu zazpiretan arribatu naizera. Ai, Haze juerga, gauen galetxe. No, espero dugu, nik gutxen espero dute gabon zahar ona pasatu duzuela, hortik. bai, hori seguru, hori. Nik ez dakit Gipuzkoatik edo pinguinak bidali duten edo hemen kriston hotza egin da. Bai, hemen hotza egiten zuen. Egon gara -2 grado inguru, azkenengo 2 egun hauetan. Buah. Baina ondo, bueno, bigarren lago hartu ostean ja ezen nabaritzen. Baina ondo, a ber, ja animatzen jarraitzen den jendea, bitartan Twitter Instat, begiratuko dugu. Zuzenezko hasi gara, jarraitu eta bueno, like eta virtuita. Egoni nobik esateu norbaitek nire izena zan aldun, bai, Iker izan da. Bai, izen polita duzu lagun, Egoni Nobi. Orain, alortzen dudan Doraemonen azken pelikula ikustera. Eta, bueno, esatearen joana, hemen ikusten ari zaretenak, erdira jongo naiz aidean, pertsonaian eskin hauek izan dira guri ekarpena egin edo laguntzea egiten. Lagundu diguena muntatzen zerbitzaria, eta bereziki hauei eskerrak eman nahi dizkiogu, proiektu hau posible inarazteatik. Akaso egongo dira zenbait jendek ez diguzan bere Minecrafteko kontua zeinen, beraz, ezin izan dugu jarri bere eskina. Pena da. Baina, bueno, denborarekin pentsatzen sartzen jungo zeatela, eta... Nila badaukat hor eskina pentsata buruan aldatzeko, daukat orain arte estifekoa daukat, baina hortik topatu dut. Bueno, pixkat, hasi bitartean jungo gara ikusten, ekarpenetako bat izan zen Minecraftian 33, ustez sartu zela zerbitzarira, baina akaso gaur etzen enteratuko hartuko gaur zela inauguraldia, nahi duenean sartu eta ja hasi zerbitzari irikitako normal bat bezala xeazten. Eskerrik asko. Gero beste bat Andoni, hemen ikusten dugu bere eskina, alako zeakin egin da. Hau, nola material hau? Arima area. Bai, artilea, bedrockez, zera? Obsidianarekin eta. Obsidiana hori da. Artilegezko. Eta bitxia. Ederreko harria. Bai. Eta, bueno, Andoni, eskerrik asko zurire. Uste Andoni gehintzuela aportazioa diruarena. Eta ben urrengoa dauku urleturiak ere zea diruaren zein zuen, aportazioa egin zuen. Eta ben ikusten dut bere eskina, gorri-gorria. Alako teknologikoa, oso teknologikoa ikusten da, ez? Futurista bezala. Bai. Ematen du, hori, futurotik etorri dela igual DeLoreanekin hartu eta gero itzultzeko ara. Bai, eta urrena amukela
galaiparen anaia da, honek, ez dakit ekarpena egin duen, baino zerbitzarea muntatzen izugarri lagundu du, Bai, eta eraikitzen eta dana. eraikitzen izugarri lagundu du, beraz, amukela amendik eskerrik asko, gure partetik, proiektu hau egiten laguntzeatik. Urrengoa, Goikoetxea 550, honek ere ustet egin zuela ekarpena, baina horrez Ere lagundu gaitu. lagundu digu pila bat eraikitzen, Iruña eta batipat izugarri egin dute hauek, bai amukelak eta bai Goikoetxeak. Eta Goikoetxea, zuri ere eskerrik asko laguntzeatik. Ingeniarian, da bigarren gerra zibilan. Galdetzute? Bai, hortik daude galdetzen. Bai, diru aportazio egiteko epea pasitzaidan, egongo alda beste aukerarik. Bai, Gemerauntziako herrialdean nor gara, hau da, pertsonak nor garen atalean, behean daukazute gure PayPal kontua, herrialdearena, eta zeuk egin dezakezute aportazioa nahi duzutena. Eiten bazute aportazioa 5 euro edo, ipini nunbaiten alba ezute, geuri abisatu bip egitekoa nahi dezutela, eta guk egingo ditugu kontuak, eta bip izango zarete bakizute. 5 edo 10 euro aportazioa, edo gehiago nahi bazute, Inolako arazorik gabe. arazorik gabe. Eta, bueno, urrengora pasako ara, jak 55, honek ere pila bat lagundu zuen, goratzen naiz Iberdrola dorrean gehien bat berak egin zuela, Iberdrola. bai? Beraz, arkitekto bikaina hau ere, horrelako dorre zarraitean, Bai. eta eskerrik asko jak 55, aspaldian ez zaitut ikusi, baina, bueno, aber ba, leizte ikusten gelean. Urrena, Jason 1549, hementxe dago, geurekin batera, ikusten zute. Eta, Hau Jason. Eta Jasonek ekarpena egitaz gainera, egin ditu Skywarseko eta parkurrara bere lagun Mikelekin egin ditu 2 mapa, eta beno, eskerrik asko bai ekarpena eta bai laguntzeatik mapak, eta Barkatu. bai esan esan. Ez, amaitu mesedez. Eta bueno, eskerrik asko Jason eta bai Mikeli egin dituzen mapatik eta doen segiteatik. Esan Iker? Ikasi behar dudala egiten ikusi nuen behin Missile Wars izeneko joko bat, ikasi behar dut egiten hori oso polita iruditu zitzaidan. Bi taldeetan eta misiak botatzen dira eta alakoa, itxalakoa. Eta gehiago, bai, jolas pila bat sartuko ditugu, hori denbora da bakarrik. Eta gero hurrengoa da altzazu, esaten dute jak 55 toporretan dagoela, ba, oso ondo egiten du. Bai, asko disfrutatu. Bai, asko disfrutatu eta itzultzen zarenean zerbitzarea irekita aukiko zu. Eta beno, altzazu izen de beste ekarpena egin duenetako bat, ez dakit zerbitzanean sartu den, ni aspaldian izan ez naiz izan eta kopatuta ongea, Gemerauntziako txapelketak eta egiten. Baina ekarpena egin dut, hauztet noizbait sartu zela, galaipak esan dianez, galaipa da beste administratzaietako bat, Ikerretan erekin batera. Eta, bueno, eskerrik asko ez, ekarpena egiteatik, eta, bueno, laundu badezu, eskerrik asko baita ere. Eta azkenik, eta ez gutxia horrekin, Urtsulu, bai, Urtsulu da Mikel, esan duzutena leheno Jasonekin batera intzuena ekarpena, eta baita Skywars eta parkurreko mapa egin dituguna, Urtsulu, benetan eskerrik asko, mapak oso ondo daude egin da. Eta Skywars hasiera batean ezin izan dugu lortu, 1.8ra pasagera alako adaptazio bat egiten ari garelako. Baina segituan alden bezain laster, bai, segituan eukikotu jolasak. Eta beno, Tapion 32 ikusten dut gehitu zaigula baitara. Haupa Tapion. Lehen borta du Urtsuluk Twitterretik, bihar bertan sartuko zela, horren bai etxuzen zitzaiola, eta bihar bertan sartuko zala. Bai, eta, a ber, etxoen... A ber, behiratzeko esango jote galaipari horri aldean jende gehiago baldagon. Nik ezin dut minimizatu, ez da gizati Minecraften minimizatzen badet zuzeneko aitean crashatu egiten da zuzenekoa, beraz... Bo, crashatu programa egiten da, ez dakit Javarekin, pentsatzen Java ez da, berez, plataforma egoki bat jolasak eta egiteko, beraz. Bai. Eta, beno, abertz esaten duen bingenek, eta gehiago inorrez badago, ze egingo dugu, hasiera emango diogu.
Aber, erantzuten duen. Eta gero, ados, esan du, eta ja pila bagara, ez? Goikotxea bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8 gera. Eta gogoratu, 30 pertsona baterako gehienez egon daitezkeela, zerbitzarian beti ere preferentzia izango dute BIP direnak, hau da, diruaren ekarpena egin dutenak, eta, bueno, momentu eta eritxuko alitzeke 30 beteta guten direla eta ze, halako saiakera egingo nuke ekarpen handiago bat. Ez dakit, Jasonek esateit, erregistratzeko horri aldean bertan arazoa dituela. Zer Ba, gertatzen zaio? ez dakit, Hori, bota du Twitterretik, biala arte ez zuela ordenagailua. Urtzuluk. Si. Bale, ikerritzaile ondo entzuten hori nik aldatu behar dut. Behar bada, igoko dut eskepetik bizkat mikroa. Ustote, igual dudala oraindik bizkat gehiago. Ez, baina nek fortzatuko eta orantxe. Mikrofonoa, bai, bizkat gehiago igo dezaket. Hor. Bale, holan pentsatzet, hobeto entzutungo zutela. Igual, jokoaren, nik beste egunan egon nintzela frogatzen, puratxo forran esaten dena, jokoari soinuak kenduta, igo egiten du. Hori zen frapsar, barkatu, lehatzen ari nahi, hori izan zen frapsarekin. Ez dut ezer esan. Bueno, Bale, Sortzi gara. Animatu, gero eta gehiago beto, hui. Olentxero eta dena dekogu hemen. Bale, oso ondo galaipa ikusten zaitut oso ondo zaudela. Kaixo, mukela. Olentxero, joan zaigu. Eta beno, orain eskatzen dizuet favore ez ertetzeko, leizte ingo dugu inaugurazioa, eta beno, ikusiko zute, sorpresa dela, gero tur bat egingo dugu jolasetatik eta, jolas batzuk badaude guztiok batera ibili daitezkuna. Herrietatik aprotsatuko dugu, pizko bat turismo egitera. Bai, eta... Eta beno, pixkatan zaiongo gara, ez da opresarik inauguraziorako, 10:20. Lasaitasun ezein dezakegu. Gogo nituen estrenatzeko ja serbidorea, ez pentsa, gogo pillo nituen, pillo. Ordenaioa berra beretzi zait, egon inobi. Zeurenez... Doraemoneri deitu eta ordenagailu berri askatu. Nervioso hongo da ordenaioa, zerbitzarea ireki behar dugula eta... Bai. Eta... Bale, momentuz mini estebi ez da erregistratu, baina gero egingo dugu hori, erregistraziona. Eta zaiongo gara, ez da... Ez bai, aguanto gogoak. Minista estibi sartzen arte, eta ministebi sartzen denean, inaugurazio egingo dugu. Goiko zehaz hortik mugitu, hor dago estatua bezala. Bai, uste eta baltzera jundela, goikotxea. Ondo egiten da, afaldu. Nik izan dudan jamadarekin, afaltzeko gogorik ez. Eske, flipatuko zenute. Atxo afaria, eta gaur janaria atxoko zaurekin. Ba, izaten da, olako egunetan hainbeste janaria ateratzen dezuke gero. Gainera, hain eman ditut bi egunak sukaldatzen hor, gelditu gabe. Baina, bueno, gogoak ditut. Hau azteko, orduri naiz neuge, ez pentsa. Luzerako proiektu da, por txerto, esan beharra daukagu, karenako crowdfundingan bitartez kalkulatu dugu. Urte bete ez banaiz erratzen? Bai, ez urte bete ez,
eman lortu dugun diruarekin kalkulatu genuen eta 2 urterako daukagu. 2 urte. Bai, 2 urte osorako Hostia. daukagu 30 pertsonako zerbitzari egiteko. Diru gehiago lortuko denuke, handituko litzateke. 30, 30 gaude, 40, 50, 60. Eta joan, Nik uste dut lortuko dugula. bai, jendea apuntatu ahala pentsatzet nahiko duela. Eta ikusten Bai. dezute, egun normal batean eta oraindik ez dela proiektua ontsa hasi berria oaz aztera doala eta ja 10 ia gara. Erena ja bete dugu. Bai, gainera Andonik esan digu orantxe sartu ezin dabilela, beraz orantxe Lasai, Andoni lasai egon orantxe Bai. gehitzen ari da galaipazu listara zure izena, beraz orantxe sartu ahal izango zara. Eta ia esan behar galaipa egiten ari den lana atzetik eskertzekoa dela. Bai, hor dago momentu oro servidoria mantentzen eta aurrera eramaten. Hor pluginekin, guzti mantentzen, guzti ondo eramaten. Bai. Itxarako lana. Ni behin baino gehiagotan saiatu naiz egiten eta ez dut lortu. Ez, pluginetako eta behar da esku bat eta... Nire arrastona da. Bat nego. Betu, Sergio zoriondu egiten gaitu Twitterretik. Bai, Eta, bueno, beste bate uste badagoela, Iker Ibarguren gemerauntziko beste kidea hemen dago. Iker, nahi badezu esan, WhatsAppetik eta deira gehituko zaitut, Skypeko eta zeu ere komentatzeko amendik. Bai, nahi gure badu. Pena da nagusi jaunez egotea, nahi gauen laletxe. Ez, gaur ezin zuen ba. Kagoen ze fallo. Nagusi jauna gabe... Atzo berarekin afaldu nuen eta... Nagusi jauna gabe ez dago saber bera. Ez da gauza gabe. Ez que nagusi jauna ematen dio naure puntutxo hori. Kagoen la leche. Ai, ama. Ba, minista estibiri ez dio usten zeatik. Ez dakit, probatu 1.8 ministebi, favorez, begiratu 1.8 bertzioarekin sartzen ari zaren. Hori, begiratu, alanda ere ez badeko 1.8 esaten dizu bertzioa, zin bertzioetan dago eta ez dizu usten sartzen ez bana biltzartu. Momentuz, arazoako, 1.8 da pasatzean whitelista izeten da jendea, han baile, sartu da ministebi, eta ongi etorri ministebi, eta bueno, whitelista hori da, jendea apuntatzen dena sartzeko, eta 1.8arekin arazo txiki batzu daude zerbitzarirako, hori gara konpontzen, eta nahi dugu etorkizunean jarri, horri aldean automatikoki erregistratzen zarenean, eta prozesua egiten duzunean, zuzenean egiten dezula, ja zerbitzariako aksesua daukazula. Hau da, guk esku sartu beharrik eta ez. Beraz... Bai, nik ikustu danean, egin dudanean eta bar, ostia, itxalakoa izan da, iruditu zaitu hor, asmatuena hortik webgunetik onartzea eta bar, eta gero ja zuzena whitelistean sartzen dizula, oso ondo ikusi dut. Ideia ona. Eta beno, urrengo aterako esango dizuet, egingo dugu halako bideo txiki bat, komando basikoak eta nola ibili behar diren gauzak, eragusteko. Okurretu zaitu orantxe bertan ideia bat, jokoekin. Bai? Egin dezakegu igual, jokoetan irabazleari premio txikitxo bat ematea hemen jokoaren diruan, servidoraren diruan. Horan etorri zaitu hor burura. Ba, ez saria ez, baina egongo da puntuazio sistema bat, jolasetako. Bai, Andoni, bideo ikusten ari bazara, mesedez. Bai, hor dago galaipa esan ez. Bai. Hori egin edo bestela gure Twitterretako batera idatzi, mesedez, eta... Eta zehatuko gara konpontzen alik eta harinen. Edo baita ere mezura, gemerauntzia@gmail.com erabidali mezua, eta ni hemen mugiuko horretik engo dut gestioa. Nik hemen daukat Twitter zabalduta erantzuteko leskoa bat erosi nuen bilon, nik atzo, bueno,
Bai, atzo, bularda bat jan dela olako oio antzeko bat. Zeak, galeperra izaten dena. Txikiagoa. Bueno, ez dakit nola esaten den, anem bitxo... Bai, oiaskoa baino dezente. txikiago. Oiaskoa baino handiagoa o txikiagoa? Bantzekoa, tamaina zantzekoa. Orduan ez Goxo, dakit. goxo. Eta ja, desente gera, Bai, 10 gaude. Bai, Jode, erena eta estreinaldia. bai. Eta espero orain daun sorpresarekin zerbitzaria kolapsatzea, jende asko. Eta egia esan ez dugu probatu zerbitzaria nola aguantatzen duen jende askorekin. No, ez dugu izan horra, Eta hau zein da, aukera. iskinan da ona. Bera bakarrik zigortu egin da. Bai, ze Gu, txalanda zertzaude zigortuta paretari behira, ala? ez zigortu zure burua, lagun. Olentzero hori izan eta ikatza emango dizu, ziur hortik dago olentzero. Amukela emaiozu ikatza berari baina zigortzen mesedez. Autozigorrarena. Bene gaitu berriz. Bai. Mini Stevie hemen da, ikusten dugu. Horraz dut prestatu urkatzia. Urkatzia, ez urtsupitoa. Bai, Bilboko urtsupitua. Gaur nago versus Gamerseko basuarekin edaten. Ai, Zerako zigortuta, nagola zinezten dut. Zebat faita zaidan ere, sentimena sufritu. Bueno, gure gauzu etenean, terdi dira, 11 lagun gaude hemen sartuta oraintxe bertan. ez, zer da esaten? Zuko katzu. Zule madarikatu zer apartari horrekel mespretsari alakoa. Ez dakit nik ez dut ulertu. No, Baina, ez, nori joan da hori? ez dakit. Pentsatze bromatan esango zula. Igual nik txartoa besten dut, eta hori nire kanalean par bat alditan ikusi duzu. Badaukat, ostia, Enderman bat. Jipoitzera. Ez, peta dira. Bale. Vale. Ja jendea jipoitzera nola jundan. hombre. Ai, Haiek Ba, esaten duten Andoni, perrak itxalakoak dira. Andoni falta da, a ber, Begatuko Twitterretik, bada espada, 3 tweet. Nik ez dakit zergatik jarretxe dudan Willy Rez Twitterretik. Kendo behar dut, osea, orantxe bertan egingo dut zuzenean ikus ezazuen. Bueno, ez oso ikusiko, baina bueno. Nik egingo dut. Carga. Dejar de seguir, a tomar por saco. Venimos, terrorrekin, no? Sergiok dio Twitterretik, oraingoz terrorrean nabil bidetan. Zoi ikusi irudetara pasatzeko gogoak ematen dizkit. Bai, irudea beti hobeagoa. Ostia, eusko mangak ere idatzi digu kaixok ematen gaitu, eskerrik asko eusko manga. Ongi etorri, eta eskerrik asko hemen egotegatik. a ber, eta Andonirekin ditugu arazo txiki batzuk konektatzeko, beraz, Andoni ekarpena egin zuen ezaien gogora, ez dago presarik estrenatzeko. Izaten zute Andoni sartzeko arazoa ditu, Andoni sartzen denean, zen berko dugu. Vale, barkatu. Barkatu. Ba...
Boi. A ber, ba. Ai, parkatu, orain behin dagoela. Ama pizka gripe dago, eta... Ai, ba... Eusko manga zuri eskerrik asko hemen egoteagatik, Bai. zerbidoia sartuta, eta joder, kriston pose ematen dago, ez dakiz. Ikusten bat dituzute hemen bitxoak, zea eta, gazta eta lasaion. Elkarri ezazi jipoitzen hemen bestela erki gebiltzeta. Gaztak eta dira petak. Lasai, ez. Nik geldi nago. Posten dago, Eusko mangak ere gure hartan egotea, kriston ez dakit, orain txertan barruan, zehatzen ari zaitolako... Ez dakit. Joder, superposik nago benetan. Jason, bezez petak ezatera benetik baki, zea gogoa ematen duela, baina... Eta ber, Andonina... A ber, zeran dago zaurtik. Zemat dago, damaika gaude, jode, zemat lagun gauden. Starkiller. Falta zaizu hor Darth Vaderren Estrella de la Muerte hor. Eta gogoratu, zerbitzareango dela 24 ordutan irekita, 7 honetan. Beraz, nahi duzutenean konektatu izango zarete. Urteko 300 kilorotala edo 305 egunetan, beraz. Bai, eta amez, hori bai eskatzen dizugu mesedez arautegia letu dezute. Arautegia errespetatu, ez dugu asko eskatzen, baina arautegia errespetatu eta irutzen zait. Gainera ez dira arago asko, osea... Gutxi dira, mesedez merrespetatzu, osea... Ez ditu irakurriko klasean egiten den bezala lengu egunean. Bueno, nik irakurri behar duzu arautegia baierako, baina, bueno, badakizu soberan. Gainera arautegia gauza nahiko tipikoak dira, egia esan da, nahiko normalak. Bueno, hemen galdetzen dute, bipa izetarekin ze lortzen dan. Biparekin lortzekoan garrantzitsuana da, zerbitzaria beteta aldin badago, beti preferentzia izango duela, bip den pertsona batek sartzeko. Hau da, beteta aldin badago 30 pertsona aldin badaude, bi pertsona bat sartutuko litzateke zerbitzarira eta kanpora joango litzateke bip ez den norbait. Horrez gain, beste bizual zea batzu dauzka, abantaia batzuk, adibidez, petak ikusten dituzute, aber, orain, maskotak erosi, ba ikusten dituzute pila bat daudela, horietatik gutxi batzu dira zehantzat, erabiltzaile normalentzat, baina erabiltzaile zehantzat, erabiltzaile bipentzat pet guztiak izango dituzte, eta horrez gaina eukiko dituzte halako efektuak edo ustet, aber, nun da hon, ezke... Eta, bueno, bitartean, barkatu prodigi... Bai, izan. Gogoratu interneten bidez ekogula servidoraren mapa eta dana. Bai, egia. Zerbitzaren mapa 3 dimentsiotan ikustean nahi bat zute. Gemerantza.com joan zaitezkete. Eta... Beno? Gainera asko gustatzen zait. Bilbo irla batetan da. Bilbokoak independenteak gara mekagoen tal. Hor irlatxo batetan lasaitasunez. Eta adibidez, pet bat erakutziko dizuet, leno atera du. Baina... Adez, dragoiana da. Dragoia atera dezakezute. Olo. Eta dragoiakin hau bi pentsa da adibidez. Eta hartara joan zaitezkete herri batetik bestera edo egan, bat dragoiaren gaina montatuta. Eta
Bilaskoa, hilko dugu jateko. Bilasko. Ez, maskotak ezin dira ira saiatu. Ez, maskota ezin dira akatu, maskota dira, hori, maskotak eta punto. Ostia, okurritu zait beste bat egin daitekena. Maskoten antzekoa egin, baina izatea zuri beste norbait edo beste mod bat akatzen laguntzen dizuna, eta hil daitekena, noski. Bai, Andonik ezin du sartu, Andoni asko sentitzen dugu, baina, bueno, konponduko dizugula seguru egon, gaur edo bihar, baina inaugurazioa arantxe egingo dugu, txerri gainean da bizta karrerak egiten, eta, bueno. Kaina azenarioarekin gidatzeko lagun. Bai, eta Galaipa, nun zaude? Karo, noski. Noski txerri lasterketa egin daizela. Egin behar dugu pista bat txerri lasterketak egiteko. Bai. Egin behar dugu, bai. Eta, bueno, Galaipa, etorri, nirekin batera, Galaipari utziko diogu hainbeste lan egin duenez inaugurazio egiten, botoiari zakatzen. Beraz, etorri. Bera, nik uste... Bueno, hemen egongo naiz fan guztiak aguantatzen, boi bat bezala. Bita erdi, bita irura orden, bita irurogeiko mairuro eta mabost, 2,80, 2,85, 0,89, 0,89. Bueno, prestatu, razoa txerriarekin, bueno, hostia. Eta, bueno, honekin hasiera ematen diogu zerbitzareari. Ale. Pum egiten du. Na. Pum, hostia. Se polita, me cago en la ostra. Au. Mon dieu, se polita. Zondo ikusten den, Bai. Hostia. Urte zarretan itxafero asko bota dituztela, baina geure ari gera botatzen. Joder, Bilboko alde zarrean zoden batzuk, mekagoen laritzen bete zutela mundu gerran zoditela delo. Hostia, hori joder gainean. Se polita, matarilelero, lelilelo. Ui. Wow. Bueno, eramango diogu... Bai, Luta turistiko egingo dugu eta pizkat jolastuko dugu. Usted Ibarguren sartuela bai. Arro berri bat aztera doa. Bai. Guztiz ados. Baina kriston aro izango da. Wow. Itzerakoa, bitartean, zer esaten duten hortik, zer esaten badute, edo ez badute esaten. Iberguren, pentsatzea dengo bala, register eta bi aldiz pasaitza jarri, eta han berri sartu. Behitu beste horregan egiten. Ikerriko bitxoin eta hemen, hostia. Bai, hartara ekartzen dut. Ze bolitas artifizialak. Bai. Baina, egun sentia da, torria, pizkanaka. Minecraftean, egun berria dugu ja etortzen. Bai, mesez, egan ez joan amendik, zona hontatik. Laga, ezakit laga egingo duen, baina zure azkin. Nondik hasiko gara erakusten? Quake. Interkalatuko dugu herria joko edo horrelako zeuzer? Bale, baina lehenengo Quakeen hasiko dira, jende asko gaudenez, partida botako deu. Bale. Egingo dugu menoaren bidez ikasten joateko? Adibidez? Abertxoin, amaituko ideu. Bale. Eta, bueno, guazen Quakecraftera. Menoaren bidez egin ikasteko, pizkanaka?
Bai, Quakeen ibiltzeko oso erresa da, partidan hasten zaretenean eskuine, mesez petak gorde orain, eta, bueno, Mesedez, petako gordi, mesedez, bai, eta favorez. zeagin, jolasean Quakeen ibiltzeko atxur batekin ibiliko zerete barruan, eta atxurrarekin egin behar zutena eskuineko klikarekin eman eta dispartu egiten duzute, hau da, shooter bada bezala. Joder, itxelako, neu ja egin naiz tepe. Hemen manago ja prest. Waiting, quick bat, quick. Manago hemen prest. Nahi duzunerako. Bai. Hau da gure... Bai, hau da lobby principala, spawn principala. Eta mesez, amendik etorri. Prestatu genuen... Amendik. Irekita izten zen atea, baina arazo bat ematen zuen bujantzeko bat. Eta azkenean kendu berra izan genuen. Mea polito geratzen zen, Polito geratu zen. Blokeak asmatzen zituen hor, bat-batean. Jainkoa da! Pasatu mesedez portal honetatik. Ez da reitaren bidez. Atxalan da, ber. Vale, badoa. Eta Quakecraftera. Iker, hori da pasatu. Eta Quakera, ona, mesedez. Vale, dano gaude hemen, Quakecraften. Eta hemen berdezute kartelari. Mesedez piskatorekatu taldeak. Eta alde gabe da guztion kontra. Bale. Ostia. Badak izin jugoten. Bai. Hala, mapa klasiko. Eskuinak inain klik. Eskerrekoarekin disparatzeko edo? Eskuinekoakin disparatzen da. Bale. Hau da, honetara jolastu duan lehenengo aldia. Eta orantxa hasiko da partida, 3, 2, 1. Ostia, zer aldur meko naretxe. Ole, bat gutxiago. Eman naute, kabroiak. Nego izan naiz. Que cabrón. Ego nobi zure bia, noa, zure atxetik. Ole, ego nobi akatu dut. Ole. Akatu note. Eta orain euri. Kaka. Lehenengo noa. Pues nahi zein txarra, Ikusten gaitzen da... Kalfutea, ostia, kabron. Barkatu. Itxagatik. Ez egin. Double kill. Mamua kill sprint. Nina bit. Orain nina olelen. Ostia, baina zu... Shooterrera asko ibili naiz. Bai, ikusten da. Eta tetigarria da, koito do. Eta mapa uzea da. Dragoia el Señor de los Aniosekoa Smaug ez dakit ezautuko ez zuten. Ai! Eta haren mapa da. Harrapatzen ari naiz, zeuri. Ole. Ez dut egiko bat abestari hildira. Eta no eman, ¿qué dices, tío? Satxan geratzen ari naiz, ez naiz negutako nahi bigarrena. Apoio nago oraindik. Ole. Akatu nazu. Bai. Ez daki partida zenbatera dan. Gero etorkizuna jarriko du puntuazio sistema partidak irabazten dituzten. Ez haitut berriz. Ole. Ai. Iruko ratzan eraman. Ostra, Jason ondo abil. Ostia, felizakatu naute.
Egon hori, agur. Aurriker. Ondo pasa, Bai. Irabazi dut. No, irugarren agaratu naiz, bueno, podioan dago. Polita izan da. Bueno, zein herri bate irakutsiko diegu? Bai, goazen Bilbora. Vale, Bilbo ikusiko dugu. Neu Bilboko arduraduna naizenez, mesedez. Bai, etorri. Mesedez eskertuko inzuke guz egitzea aldo zuten guztietan. Tongo ari dezaten. Herrien, ostia, politak letrak, Bilbo da, hau, Bizkaia. Bizkaia. Bizkaira gatoz. Hona, mesedez lagunok eta bestaldera gogoaz. Bueno, hori gusten duzu Iberdrola, eta atzen bazarete, hor justo aurrez aurre, Iberdrola dorrea dekogu. Eta gure atzeko aldean, plaza barria. Eta, bueno, Bilbo, mesedez joan etortzen, igual itxengo diot, pizka bat. Bai, bueno, hori da, TPA egin eta guztia. Aurrez aurre Iberdrola, etxeak izango ditugu, estan handiko etxeak izango ditugu hor. Bai, eta beno, ibili, nahazute pixkat Bilbo Bizkaia ikusi. Gure atzean zera plaza barria, eta Bilbo ezagutzen duzuneu, plaza barrian dago Euskaltzaindia, hor jarrita, gure eskumatara BBK, eta gure eskerretara kaletxo bat, iturribide jarri dena, taberna eta dena dekogu, eta metroa beste herrietara joateko. Ba, joango gara adibidez, almendika, adibidez. Mapak eta guzti jarri ditugu, jakiteko non gauden. Bai. Plaza barriaren atzegaldean, hemendik ikusi ditzakegu, dekogu ondartza, Arrigunaga gortak ondartza. Hala, ez apurtu, ez, bueno, apurtu zeu bai. Gure BBK, pribatua, bakarri guretzako. Hemen dekogu provisioetarako janari eta bar, dendatxo bat, prestatuta, funtzionala. Janari bar baduzue, hemen erosi ditzakezue. Gure eskerretan antipetrolatzean, Bilboko udala, hemen 3 solairu ditu barruan, hainbat gehila, ba, bueno, gozak ezberdinak prestatzeko eta egiteko. Ondoan, armen denda, armen denda, hemen armak erosi, bai babesak, arkuak, beste mapatxo bat, guneko mapatxo bat. Hemen, ez bat txarto golatzen, lokala alkiratu alden lokalzo bat. Han mendian gora ikusi ditzakezue Bilbon dekogun atalaia, igual nosbaiten bale bat ikusten badugu, ba joateko, haien bila. Bose, zarete. Bueno, ba... Goze dira lagun, zer egingo dugu. Ba... Janari pizka bate opretuko diogu, lehenagatik. Bingenek uste bakila komando bat guztiei zeiteko. Lasai, orantxe jetxiko era? Zein, gure ondokoa? Eskumakoa, nire eskumatara dagoena? Nire eskumatara dagoena da Bilboko udala. Horentxe bertan atxe aldean dago. Eta bitxikeri bat gauaz egiten denean, ateak automatikoki itx egiten dira, eta kaleko argiak automatikoki piztu egiten dira. Eta egun zentia datorrenan berriz, bai, behitu, jongo gara sarrera eta frogatuko dugu eguna eta gauarena. Beira. Etorri sarrelara eta ikusiko duzue. Nik egingo dut. Pizkat delay dauka, ez justo gau heltzen denean itzaltzen da, sensorea goialdean ez du zegoela. Orain segulutzu bat zenzuk, eman, eta hor, Bilboko argia piztu egiten da, eta ateak itxi egin dira. Aldiz, egunez egiten badugu, bai. Segundutxu batuetzen, orain argiak itxaliko dira lehenik eta behin, eta atea ireki. Eta, bueno, Bilboko maparedeko golbarruan jarri eta, bueno, gure baduzu barrukaldea ikusi, pizkat, moilak eta lan foata egiten dira, baina, bueno. Bueno, ja hemendik gaudela, hemendik joarretuko dugu, adibidez, hemendeko iturribideren alde bat, partzelatxo batzuk, Elantxobeko portua, eta egurrezko
zubi handi hori bazarkatzen badugu, joango gara zubizuritik, zubizuri badekogula eta dana. A ber, zubizuri, nahi duzuenok. Badekogu ere, horren ikusten ari naizela. Hemen dekogu color match denek, erabili denua. Hemen dekogu templutxu bat. Ez dut gogoratzen egin zuen, edo kopitxatzi zuten, ez dut ondo gogoratzen. Eta ondoan liburutegia, Bilboko liburutegitxo bat. Zugero etorri bidea, kalei izena jarri diegu eta dana, ez galtzeko. Eta beno, hemen partzela batzuk ikusten hariko zarete, partzela hauek gero zuek etxeak egiteko izango da, baina bakizute, administratza dirua lortu berko zute jolas barruan, lana da, eta terrenoa erosiko duzute diru horrekin, eta diru horrekin gero, etxe bat, terreno hortan etxe bat eraiki ahal izango zute, jarri nuen arauetan daude etxean nola egin behar den, zenbat altura maksimo eta eta hori egiten duzutenean, baina eraikitzen ez hasi, hori beti eraikit aurretik administratzaile batekin hitz egin behar dezute. Zubizuri, hemen ondoan dagoena zubizuri da, eta bideago jarraitzen badugu, dago hemen kriston iturria, eta hemen pizkat deskantzua egiteko. Eta egurrezko zubia pasatuta, beste partzela gehiago daude, besterik ez. Eta, hortik mendean dago paseo txikitxo bat, atalaia goialdean. Eta ustut ez dugu dala ez erazten. Eraikinak edo faltan botatzen baduzue, mesua bota. Eta eraikiko ditugu non baiten. Itxasoari espazioa irabazi eta listo. Inolako arazorik gabe. Eta jolas beste batera jungo gara, no? Bai. Jungo gara jolas batera... Vale. Color Runera eta kartelai egin berriz klik, eskuinekoa. Hau divertigarria da. Bai, sartu. Sartu egin klik kartelari. A ver, zer dizotan duten Twitterretik. SBS. Momentuz SBS. Momentuz SBS, vale, primeran. Players left. Ostia, hasi da ja, eta neu enteratu gabe. Edo ez, ez oraindik ez. Vale. 12 segundu. 9, 8, Vale. 7, 6... Zein behar dan... Esaten dizun kolora, Juan. Bai, esate dizun. Beltza. Marroia antzekoa. Uf. Laranja. Perdón, primeran. Ui. Ondoko. Gorria. Zemago, ez oraindik. Ezin da, golpe ezin da eman, botatzeko beste bat. Ui, hiru geratzen gara. Grisa. Ai, kaka! Nire eroi naiz. Mekaguen. Itxelakoa. Beste bat egingo dugu. Venga, beste partida bat, venga. Entenigarria dela. Hau, gainera ez da oso luzea. Lau, 5. Sartu ministeri. 7 segundu. 12 segundu. 10 segundu. 5, 4, 3, 2, 1. Justo. Ondo. Bi joan zaizkigu berdera. Papa. Ondo mantentzen gara. Horira. Plof. Bater hori da. Beste batere bai. Ez dut kolpatu egin dutela. Urrutigi. Lau garatzen gara, hemen. Ez nahi zeldu. Katxiz. 3 lagun geratzen dira, urdina. Zaratu dira. Horira. Ui. Ez bultzatu mesedez, hau bultzatu gabe da, jolas hau. Besta joan zaigu bera. Eta zen geratzen da? Eta norira gazi dau.
Eta bueno, zein dugu Donostira, Ba, adibidez. adibidez. Donostira guaz, a ber. Nondik zaudete, hemen Vale, espone. ekarri Vale. zaituzte da guztiok. Vale, ba, ondo. Ba, ongi etorri Donostira. Hau Donosti da. Eh, Bo. Egin gia edo, egingo dugu. A ber, ez, etorri nigana. Bai, janaria ere neuge gozea nabaritzen hasi naiz. Ez duena esaten da zer emango digun jateko. Txon, txon, txon. Hmm. Hostia, garratu da pilota. Hostia. Ai, Jende asko daola zerrendan jartzeko esaten dugu. Udaletxe. Bai, udaletxe parera etorri. Berbada ez zuten, bueno, suposatzen dut. Gure parera etorri mesedez. Igual tepe egin ona eta pista. Hori da. Hortik botako ditut zula eta batzuk jende arte esan. Pertsona gehiago gehituta. Bai. Ondo, ondo. Gero eta gehiago gara, primeran. Bitinka, bitinka. A ber, Guztioteko zuen jatekoa, tori. bai. Norbait behar badu, Nore txuletak emango dizkizu, torre. Taka, taka. Norbaitek gehiago falta da. goikotxa esaten du lagun batzuek hau komentatu behar die. Lagun batzuei ez, albazu guztiei. Guztiei. Alik eta gehien hobeto. Leizak horretatzen dituzten askotan. Eta beno, Donostin ikusi da izketzute ano eta... Hor daude Hai, beste bat. voleibol partidatxo bat jolasten. Norbai labazten, voleibolean. Az dakit. Non da bizta? Hemen, nire ondo. Hostia, ano eta. Hemen kriston futbol partida botako ditugu, Bai. Baina, zea jarreko dugu. Samamezo behagoa. Ba, egin, proiektu bat egin, terreno bauzkatzute bizkaen, egin behar da izute zeuek. Bai, prestatuko dugu, hitz egingo dugu, eta egingo dugu. Lasaitasunez, baina Samame zarra, ez berria zarra. Zarra da... oberena. Eta ez esan ez ez. Ostia. Zenan da Creeper, me cago en diamantes eginda. Ostia. Oye, Creeper hori akatu egiten badugu diamanteak emango dizkigu. Ez dakit ba. Baz, hobe ez intentatzea bazpare. Ba, ez, pum egiten badu. Venga, zeu portero ikero, neu jarriko naiz neu portero, me cago en la hostia, nik portero izan izela beti. Eta Ja, urrongo jolasetara jongo nahi. Baina itxoin, bitartez prestatzen jongo naiz. bai, lasai, hemen gaude anoetan. A ber, Hernani Inbar. Zein ingo dugu, lehenko mini jokoa, galdetzen ari dira. a ber, ezke jende asko haude. Olorran, parkurra ez da. Egin ditzakegu urrastu nekoren bat, baina txandak mantendu behar dira. Osa, txandak... bai, egia, egon hobi atletik haudeagoa da, beti. Baina, bueno, guztio, kliperra daukat hemen.
Baina bero begoa da Donosti baino ez pentsa, Mesedez. Bilbotar zutzu batekin zaude. Bilbo beti hoberen da, beti. Guztien gainera. Ale, jolas ontara ibiltzera orain. Zein dugu? Teneterran. Primeran. Ostia, guai izango dela, lokuroia 11 izan da. Bai. Hau izango da kriston lokuroia orantxe bertan. Prestatu lasterketa ondo egiteko, osea... Ostia! Korrika egin bar dezute, Bai, okupatuta dago, beteta dago. Ikusten dugu hor jendea nola da bilen. Bai, saiatu gara zaret ez jausten. Eta bestek jaustea, klaro. Kaka. Ui, uretara jauzi naiz. Katxiz. Ale ba, beste bat. Epa, ezin dio dara eman, hainbat jende, me cago en la leche. Bai. Okupatuta dago, bai. Bueno, harina da, osea, lasaitasunez. Behar bada, igual hauetako pare bat egin barko dituzke, pizkat jende guztia... Edo handiagoa. Bon, bi egin bat txikia. Eta beste handia. Beste handia. Ai, kaka. Ostia. Ja behan naiz ni. Nago hortik nabil erdizka. Ia, egiten didate hor. Akatu naiz. Jauzi naiz. Bai, azkenengo bat nago neube. Ale, eta azkenik... Egon, hemen gaude amaitzen. Jauzi naiz. Nora, orain? Ba, Iruña ikusiko dugu. Vale. Primeran, nire bitzan zait. Gure Iruña maitea, hemen gure inguratua, arreziz inguratua da lan egin zuten. Superpolita, metaren irakutsi bartiagu. Ba, esaten dute biare jarrituko dira handitzen, lasaitasunez, denbora dago. Iruña hemeneko gu, erdiaroko izango balitz bezala oinarritu ziren egiteko, ez baina biltzartu ezta, beitu, hemen ere inguruko mapa jarri dute. Kainoiak eta dago ganda, deko gu hemen Ciudadelan. Bai, Ciudadelan igo zaitezkete gora. Hemen barnet ikuste dago dela eskailerak, edo? Ez dakit oso zeuru nundi dauden eskailerak. Partzelak ele badaude, ez dut goratzen horrein txartan nun, baina ez baina biltzartu nade, zeuden partzelak. Bai, Hunger Games jolastu dezakegu gero. Bai. Eta, bueno, pixkat ikusi. Nik gure baduzuen, nik ametutakoan bideoan, nik prestago, klastuneko jokoren bat ere jolast. Bueno, hortik begiratu, pilo bat gauza daude egiteko, egia esan da. Eta joango gara gauza gehiago gehitzen. Beitu, jarriko naiz. Eta artillero... Moitu nauzuek enoitik, bai. Orain berriz, ezke erori inda jendea eta. Beitu. Artillero, dale fuego, eskontzen zaigula pastelero. Artillero, dale fuego. Bai, sartu... Gonobi, sartu kainoian dispatuko zaitu dala, hortiko egan egiten. Gero gorrokopteroa jarri eta aitzuli. Eta, bueno, hortaz jungo gea, zuek amentzaten bitartean. Joan prestatzen igual urrengo geldiunea. Aurkezpen honetan. Lasaitat, komentatu zer uste zuen hobetu behar dena, edo gauzak egiteko, eta lan, berdu gabe. Ostia, batzu joan dira horrela kanpora, eta goikotxea daude, kriston zombi pillo. Bai. Eta... Ibar gure jauna, goikotxeak kompetentzien godizu zombietan. Eta hor taktikak erabiltzen zombiak biapatzen gero akatzeko. Ez late gaina dau. Eta hurrengo jolasa Hunger Games, ibiliko era. Vale. Ingo diguzu ETP edo... Bai, orantxe ingoet.
Bai. Nik bez, honetara ez dut uste dut beteta dagoela. Sartzeko, bale, hori. Bai, HG, join, hori da. Epa. HG, join bat, ez? Bai. Join bat. Primeran. Ez dakik danok kabitutuko ean. Nik ez dut inoiz honetara jolastu. Abizatzen dut. Osea, kofre hartu eta ies egin, klaro. Ez. Ez dago tokia. Bueno, nik ikusi dutudanak kriston mapa hondiak dira, Nahiko hondiak. Honi buruz, osea, ez dut esango mundu bat, baina bueno, joango gara honditzen denborarekin. Ai, Bueno, egingo dugu batuko ditugu reindorrak. Taldeka doa edo... ez dakit, ez. Ez que mendo ikusten ditugu ez da gorrez eta ez dakit. Ez da taldeka, bueno, batuko gara aieiak atzeko. Eta gero gure biartean egingo dugu hemen tolotxo bat irarte. Bai, zeu gehit. Nik kanpanago, Bale. hiru gehiagontza dago tokia. Bat, bi zenbatzen ditut ez dut ikusten hortik. Bai, hiru uste dut, bai, hiru. Amatxu, kriperra daukat ondoan. Bueno, diamantesko kriperra. Hiruen zako tokia dekogu, oraindik hemen barruan, beraz. Hori, gidoia, torestuta dagoen gidoia, HG join bat. Hori. Azten garen bitartean, Twitterra berituko dut lasaitasunez, ez dut ezer... Bueno, jarriko diet esateko, komentatzeko zer iruditzen zaien foroa, servidorea. Komillarik gabe. Tuiteatu. Eta, zelandu hau. Bat, bi. Hiru toki uste jarritzen dugula izaten. Ez, bi toki geratzen zizkigu. Alako zurrunka egiten duen. Wow. Resto naba dago, prestatu kriston tapa egingo dizkizu edala, Zen sartu da, atxalan da. Bai, orduan, bi toki uste dut falta zizkigula, bat bi, bai. Uste dut egon hori lehentxeretan asmatu dura nada doan. Ematen du, arazo bat dekotela, hortik. Hasi zarte partidan? Ez, bi falta dira. Hemen gaude geldirik ezin gara mugitu bez egin. Bueno, nik ingoet. Bai, justo, bat falta. Neure bai? Listo. Bale, neu sartu naiz. Hostia. Interesante dago hau, Jazi aldea jendea elkarri jipoitzen. Bai.
bat gutxiago. Ies egin dut. Serio dago, serio dago. Bai. Bat emat espata, burnizko espatakin dabil. ¿Qué dices? Bai. Madre mía. Alako suerte izan duen tipo hori. Tengo dago... Saltzen, qué putada. Buah. Galaipa bera da. Nik eusto... Jajajajaja. Izan da hori. Nik lortu ditute eustak austea, Beraz, ozer bai hautsi daitekela. Baina kutsak ireki al. Zenbat garatzen garaia da? Jason, ez hasi jendea jotzen. Zenbat garatzen gara? Ba, ez dakit, gu kanpaban gaude, bentsat. Nik orainik bizirik, ostia, uste dut beren kontra bakarri nagoela eta dauka burdinezko eta aurrezko babesak. Bai, galaipa dabil zearekin. Ostia, gogor da, lagun honek akatututa nago. Bale, bi bakarrik era dira. Mesedez ez jo. Ez. Ezin da egin nolabaiteko baezeren bat edo... Ez jotzeko, bai. Herri barruan edo ez inorez jotzeko. Itze egingo dugu hori galaiparekin itzen. Ai, tota hil da. Ba ez dakit nor garatzen den, Ez dakit baten bat garatzen den egia esan da. Ostia, galaipa hil dute. Eta minizkea... Dizun ezin izan dau kutsak ireki. A ber, beratuko dugu titarra pizkat. Eran daun gauza. Ai. Hemendik ez dago zer berririk. Bale, ba, esate zute kofrak ezin izan dituzula iriki batzuk, ba, akaso hori izan zen, ez? Oraindik jartzen ari gera, beraz. Bai, igual gainera ere aldatu dugun ez duela gutxi bat puntu sortxera horrek be, ba, nabarituko zen. Ostia, non sartu naiz? Ustot bugatu naizera orain zer, ez, orain, listo. No, hau da survival mundu, errekurtsoen mundua. Kontuz creeperrekin. Bueno, edo zer egin dezakazue... Berba da, igual, herrien munduan inorez akatzea ezinezko izatea eta mundu honetan akatzea posible izatea, berba da, ez? Ez dakit, bai, baina gero hemen arazoa gertatu litzateke ez, baina hemen jarri behar dugu akatzen bat zera, zeiten zehala. Ahaztu zait. No, lasai. Bere guratzen bazara, gero komentatuta listo. Bai, hemen hiltzen baduzu inventarioa galdu egiten duzula. Bai, hori da. Gogoratu hemen mesedez mundu hau astero edo biragia hasiko dela eta beraz... Ez eraiki ezarre. Ez eraiki zeren eta galduko duzue. Edo eraikitzekotan, ba, nik uste eraiki bazen provisionalak edo horrelako zeo zer. Ez izatea... Bez izatea balio duten, baliogarri diren gauzak ez izatea. Bai, eta bueno. Hau izan da guztia, ez dakit, gehiago zer daun erakusteko, hiriak hiru hiriburua erakutsiko ditugu, jolasak bai, eta errekurtso mundua. Eta hemendik aurrera... Baude ere, atlesteneko jokoak eta bar, beraz, bueno, sartu joan ikusten lasaitasunez. Eta, bueno, hau hemen amaituko dugu, bai. orduan.
espawnean. Ba, ongi etorri guztiei, eskerrik asko hemen egoteagatik. Bai, Gustuko izatea espero dugu. eta bakizute, zagin, arauak errespetatu, Mesedez. hori da eskatzen dizuguna, eta disfrutatu, eta jendeari zain, esan, hartara zerbitzaren zenbat eta gehiago beti ere hobeto Bai, hobeagoa izango da. Eta besterik gabe, hemen utziko dugu, zera, bideo. bideoa, bai? Eta, Urrengora arte. bo, Ongo gara prestatzen... itxafero batzuk ikusiko ditugu, ez? Zuziri batzuk, leheno bezala. Zuk eusen. A ber, nun zegoen, amendik. Sepos emoten nagoen jendea ikusten mendik ibiltzen eta dana. Oraindik gogoratzen ez, hasi ginenean espawna eraikitzen. Bai, nire bai. Ikurriñarekin izan genuen hori, berde kolorearekin izan genuen hor arazoara eserako ondo geratzen. Han genuen hor gure denboratxoa. Bueno, hemen amaituko dugu, itxafero, zuziriak ikusiz. Igual teleporte egin edo horrelako zozer. Bai. Eta hemen bukatuko dugu zuzenekoa. Espero dugu zuen gustoko izatea. Espero zuen gustoko izatea. Eta bakizute, zerbitzaria nahi duzutenean sartu, eta zegoen etxea dau. Eskerrik asko gurekin hemen izateatik, Iker zuri ere bai, eskerrik asko. Zeuri, eta horlako gauza bat prestatxeagatik. Eta batik bat, proiektu hau posible egitea ahalbidetu izan duzuten guztioi, bai diru laguntzainek, edo zerbitzarien eraikuntzen lagunduz. Eta, beno, hau izan da guztia, eta horren arte, ale. Tutorialetan ikusiko garaz. Bai. Bizkat, azaldu zozak. Bai. Gabon. Ale. Ale, gabon. Agur.